Orain arte ezagutu duen kutxa eskema klasikoa hankaz gora jarri du Kutxabankeko lehendakaria den Mario Fernandezek Euskal Kutxak batuketa prozesuan. Kutxabankek diru publikoa mugitzen du, hau da, guztion dirua. Entitate publikoek izendatzen dituzten euren karguak eta kontseilariak. Hala ere, BBK, Kutxa eta Vital maneiatzen dituzten alderdi politikoen interesak aurre egiten diote banka etikoa eta publikoa benetan defendatzen duen proiektuari. Kutxabanken jarduera ildoa honetan datza, espekulazioa, herritarren etxe gabetzea, beste estamentuetara guztion dirua eramatoa, esate baterako, Espainiako banku txarrera, 125 milioi, eta euren banku txarrera, 77 milioi. Beraz, Kutxabank ez du herritarren alde egiten, ez da euren bezeroen alde ere. Gure helburu, ateratzea kalean gai hau, kalean dago, baina Bilbon, talde pila lan egiten ari dira, bai desozioz, bai bazterketa sozialaren kontra, bai langabeziaren kontra. Zelburua daukagu asteazken beroak, gure helburua da pizka bat adostasuna lortu denonen artean, eta gutxienez hilabetean behin ateratzea kalera gero eta indar gehiagorekin. Eta gaurko ekitaldia hemen Kutxabank aurrean da denuntzia oso gogorra, gure diruarekin zer egiten ari dira. Zergatik, kendu dute kutxak, zergatik egin dute bankoa. Eta Mario Fernandez argi eta garbi esan zuen, zer nahi dute Kutxabanken? Irabaztea gero eta gehiago. Ez dute balio, ez personak, ez herriak. Banka ez dauka patriarik, ez dauka, dirua ez dauka patriarik. Horrezegatik, deno batera jo behar dugu gero eta gogorrago. Eta atxean daudenak, PNV eta PP, kontrolatzen dute kutxak desagertzea eta banka egitea. Hori da pulso bat, eta deno, bilbotar guztiak irten behar kalera. Atera behar dugu diru osoa, hortik, gure diruarekin ezin dute desauziorek egin.